Bale, bueno, eguerdion danoi, gaurko bilera honi hasiera emango dut hau. Grabatzen gabiltza bilera hau, sartu ezin izan dien irakasleei bilera ondoren bai aurkezpena eta bai bideoa bidaliko. Lehenik eta behin, mila esker sartu zareten hoi, tarte bat hartzei arren, bilera ontara etortzeko. Eta, pixka bat, ikasturtea amaitzen doian einean, Eusfit Mugiment 2025-26 ikasturteko ikasturtea bere amaierara iristen dabil. Eta, azkenengo ohar batzuk, zuekin partekatzia nahiko geuke. Lehenengo eta behin, hemen erakusten dugu, ekimena zanetik, 2022-23 ikasturtea izan zen, modu irekian egin genuen lehen ikasturtea, hau laugarren ikasturtea izango litzake, eta gaur-gaurkoz, 2025-26 ikasturtean, dagoeneko ja 44 zentrok erregistratu dituzte beraien datuak, 76 ikaslek, eta 3.460 datu ikasleren datuak erregistratu die. Bai, egia da, ikasturtea guztiz izteko, bi orduan espero dugu, azkenengo bi aste hauetan, erregistro kopurua gora itxia, eta ea aurreko ikasturteetako datuetara iristen garen, edo zergatik ez, gainditzen ditugun. Bai, esan bezala, bi astetxo geratzen da ikasturtea amaitzeko, bai, Eusfit 25-26 ikasturtea amaiera emateko, data bezala, erregistroak sartzeko azkenengo eguna jarri dugu ekainaren 19, ostirala. Eta honek esan datu gehiagorik ezingo direla aplikaziora igo. Bai? Egun honetan itxiera emango dotzagu ikasturtiai, eta dauden datu horreikin egingo dugu analizi txostena eta egin beharreko guztiak. Argitu nahi dugu, erregistroa amaitzea esaten diogula, behin datuak aplikaziora igota, amaitu erregistroa sakatzeari. Ze askok, taldeen egoera prozesuan daukazue, datu batzuk igota dituzue, baina datu hauek, zaizki beraien ikasleen gurasoei edo familiei iritsiko, amaitu erregistroa egin arte. Horregaitik gogorarazi nahi dizuegu nola egiten den hau, bai? Test taldeetan, talde bateko datuak igo ditugunean, bai hemen borobilonetan azaltzen den txek horrekin, ikasle guztiak hautatzen, bai, gainera aukera ematen duzku, beste horrietan dazten ikasleak ere hautatzeko, orduan guztiak hautatzen ditugunean, amaitu erregistroa botoia sakatu behar dugu. Bai, botoi hori sakatutakoan, agertzen zaigu ohar bat, bai dana gogoratu, erregistroa amaitzen bada, txostena familiei bidaliko zaiela eta ezingo dituzula datuak editatu. Hau onartzen dugun momentuan, erregistroa amaitutzat ematen dugu. Gainera, gau horretan, familiek aplikazioak bera sortuko dauen txostena jasoko dute, esaten dagoen bezala, momentu horretatik aurrera, ezingo ditugu, ez datu gehiago gehitu, ez hartu ditugunak moldatu. Ezingo dugu ez errikutu, behin erregistroa itxita. Bale? Bueno, esan dakoa. Behin erregistroa amaituta, probetako datuak ezingo dira editatu. Orduan, gomendatzen duguna da, bidali aurretik, errepaso bat egitea, sartu dituzuen datu horreik, ondo dauzela bermatzeko. Behin erregistroa amaituta, gau horretan ikasle bakoitzaren txostena garatuko da, eta gau horretan bertan familiek beraien seme-alaben txostena jasoko daue. Hau txosten eredu bat da, eta hemen adierazten dana da, alde batetik gorriz, agertzen dira 3 koloretan, proba bakoitzean daude 3 franja, berde, hori eta gorri, gorriak esan nahi dau, hobetu behar duela, horiz, hobetzea gomendatzen da, eta berdez izango litzake, erreferentzia baloreetan edo balore normatiboetan ikasle hori.
bai? Eta horratzak adierazten dau, ikasle horrek atara dagoen emaitzaren arabera, non kokatuta egongo litzatekeen. Ikasleren batek probaren bat pasatu ez badu, utzi geldituko litzateke proba hori, ez litzateke horratzek azalduko. Vale? Probetako, erregistroak edo txostenak ondo bialdu diren, jakinaliz dago aukera bat, dana aplikazioko goiko menuan, ikasleak atalera jota, bai, hor gure ikastetxea iragazten badugu, eta gure taldea hautatu. Kaixo. Mikrofonoak, bai, mikrofonoak entzun badozu hor lan. Amatatzen dut, ez da? Baina ez du lortzen, amatatzea mekagoena. Bai, listo. Bier. Bueno, esaten enbiena. Bai, frogatzeko txostenak ondo bialdu diren edo ez, ikaslea katalera jotzen badugu, gure ikastetxea eta taldearen arabera filtratzen badugu, talde bakoitzeko ikasle zerrenda azalduko zaigu. Eta, ikusten daiteken bezala, bai, azkenengo bizudare horreitan, azaltzen da, txostena bidali den, tik bat edo txek bat azaltzen da, txostena hori zuzen bidali bada, eta txosten hori ez balitz bidaliko, hor bidalketaren error mesua edo zergaitik akatsa ematen duen azaltzen. Akats ohikoena izaten da, ikasle horrek ez daukala hezkuntzako datu basean gurasoen e-mailen bat. Horregatik ezin da txosten horren bidalketa egin. Bale, nola egin dezakegu ikasle horren gurasoei bere seme-alabaren txostena bidaltzeko. Bale, kasu horretan, bai, pantaila horretan bertan, ikasleak atalean, ikasleen zerrenda horretan, ikaslearen gainean klik eginda eta ikasleen datua kontsultatu sakatzen badugu, ikusiko dugu bere izena abizenak, bere dia, jaiote eguna, eta hor, frogatu ahalko dugu benetan guraso edo tutoreen e-mailak sartuta dituen edo ez. Izango ez balu, bai, gu gomendatzen duguna da, beste e-mailak, hor azkenengo aukera horretan, guraso edo tutore horren e-maila jartzea, bai? Hor sartzen dugu, zein helbidetara bidali nahi dugun txostena, gordetzen dugu, eta guraso horrek jasoko luke urtero bere, bai? Behin ikasleen datua gorde behar dugu, klikatu behar dugu ikasle horren gainean, eta bidali txostena egin, bai? Gordetzearekin ez da nahikoa. Egin behar duguna da, gorde helbide elektronikoa, eta bidali txostena egin, ikasle horrena bakarrik. Bale? Kasu honetan ez da automatikoa, guk egun barotzegu txostena bidaltzen. Hori da. Bale, gero, banakako edo txosten individuala egiteaz aplikazioan, badago goiko menu horretan baitxa beste atal bat, dala estatistiken atala, hor aukera daukazue zuok irakasleok, txosten individualaz gain, zuen ikastetxe edo zuen taldeen analisi propioa egiteko, bai, filtratu ditzakezue emaitzak, bai, testak egin dituzten ikasleenak, baita testak egin ez dituzten horien datuak filtratzeko aukera daukazue, adinaren arabera eta generoaren arabera. Zuen aukera, zuen talde edo zuen ikastetxeko analisi propioa egiteko. Eta, behin ikasturtea amaitzen dugula, bai, guk ja amaitutzat ematen dugunean 2025-26 ikasturtea, sartu dituzuen datu guztien azterketa egingo dugu, eta ikasturte honi dagokion txostena argitaratuko dugu. Bai, txosten hau, iraileko lehen astean argitaratzeko asmoa daukagu, bai? Aurreko ikasturteko txostena, berdin, irailaren batean argitaratu genuen, eta aurkezpen honetan daukazue lotura, eta bestela mugimenteko webgunean ere ikusgai dituzue, bai iazkoak zein aurreko txosten guztiak.
Bueno, amaitzen joateko, behin ja, nola erregistroak eta epeak azalduta gero, bai gustatuko zitzaigu gelatzia zein dan jakitea, bai, eta, bueno, ekimen hau urtez urte hobetzen joan gaitzezen. Horretarako, bilera deialdiarekin batera, gogobetetasun inkesta bateko esteka bidali genizuen, orduen aukera badaukazue zuen iritzia bertan partekatzeko, asko eskertuko genuke, hobetzen joan alizateko ekimena, bai. Kasu honetan berdin, bai datuak erregistratzeko epea, bai eta gogobetetasun inkesta betetzeko epea, ekainaren 19 ezarri dugu, bai? 2 aste barruko. Eta, bueno, pixka bat, orain arte jaso ditugun iritzi edo proposamenak hauek izan die, bai? Bueno, gure ikastetxeko kasuan, osasun fisiko eta emozional arloan Eusfit frogak eduki modura sartzen nahiko genuke, arlo honen frogetako parte hartzea baloratzen ari zinetela esan zitzaigun. Posible da hurrengo ikasturtean arlo honetan ere frogak egin eta aplikatiboan zerrendak egotea? Bueno, egia da, iaz aurre ikusten genuela, urten aukera askeko ikasgai horiek, AFO eta ostakit hori, osasun fisiko, emozional arlo horietako zerrendak. Hezkuntzako datu basetik zurrupatzeko aukera hori. Hezkuntzarekin lanean aritu gara, bai, hezkuntza sailarekin, baina oraindik ez daukagu aukera hori. Guk lanean jarraituko dugu, ea datorren urtera begira, zurrupatu ditzakegun zerrenda horiek, baina ez gara usartzen esatera aukera egongo danik edo ez. Orduan, printzipioz, jarraitzen dugu aurten bezala. Nahi badozue, osasun fisiko-emozional arloan, pasa ditzakezue Eusfit probak, baina ondoren datuak erregistratzerako orduan, ireki beharko zen dituzke, eta horren arabera, arlo horietan dauden ikasleen datuak erregistratuak. Momentuz hori da daukagun irtenbide edo proposatzen duguna, bai? Gero beste irakasle batek esan digu, Excel edo kalkulu horri baten importatzeko eta esportatzeko aukera izatea. Momentuz hau, ikusten dugula pixkat zaila, zerrendak hezkuntzako datu basetik zurrupatzen die, eta horrela jarraitzea aurre ikusten dugu. Eta, azkenengo ekarpena izan da, aplikazioak pixkat motela dala batzutan, aplikazio informatikoa. Azkenean datu asko ditu, pixu handia hartzen dago aplikazioak, orduan, egunen arabera, pixkat, segun zenbat irakasle dabiltzan aldi berean lanean edo ez, azkarrago edo motelago funtzionatzen dago, baina, oro har uste dugu nahiko ondo funtzionatzen dagoela, eta saiatu gara intuitiboa egiten. Amaitzeko, bai aipatzea, kontrakoa esaten ez badiguzuela behintzat, kontatzen dugula zuen parte hartzearekin datorren ikasturtera begira, norbaitek proiektutik ataratzea aurre ikusten badu, bai eskertuko geniokela, mezu bitartez gu abisatzea, ze pasa beharko gara zuen ikastetxeetatik asotzera. Bestela, jarraitzeko intentzioa badaukazue, materiala zuen ikastetxeetan geratuko litzateke, datorren ikasturtean ere, probak pasatzeko. Ados? Eta edozein zalantza daukazuela oin azken 2 aste hauetan zalantzaren bat sortzen bazaizue, edo zerbait gurekin komentatzea nahiko bazenute, hemen daukazue gure helbide elektronikoa, eta saiatuko gara zuen galderei erantzuten. Eta eman nahi dizuegu ahotsa, norbaitek galderaren bat, zalantzaren bat, esperientzia partekatu nahi badau, ez dakit dagoeneko probak erregistratu dituzuen, amaitu duzuen prozesua, hasten zabiltzaten, zuena da hitza, norbaitek zerbait esan nahi badau. Edo altxatu besoa, eskua, edo txatean idatzi dituzuen galderak. Galderaren bat badau. Edurne, nahi bozu ireki mikroa eta...
Bai, gauzatxo bat bakarrik komentatzeko zan, zera guk orain arte lehenengo mailakoekin bakarrik egin doguz, bale? Eta momentuz holan jarraituko dugu. Jarraipenik ez diogula ematen, bale? Errepikatuko ditu nik, urrengo urtean, ikasle berriekin, eta hori. Honena izango zen, logiko, jarraitzea, baina momentuz, pues, minterian nolan erabaki dago, zuek jakiteko, bale? Eta nik datuak Printzipioz lehenengo mailan pasako dituzue probak, ez da? Bai, berriro, bai. Eta hori. Vale. Eta datu guztia sartu ditut. Ondo jarrita baldin badaude edo ondo lortu baldin badozue zera ikusti edo, ja horretan ena sartzen. Berriro begiratuko ditut, baina. Ok? Horretarako zan. Bueno, vale, ados. Gure aldetik, gogoraraztea, parte hartzea ekimenean, dala, zuek zaretela erabakitzen dozuenak zuen ikastetxean 6 mailatan pasa proba, eta guretzat dana da ongi etorria. Lehenengo maila bada, lehenengo mailako datuak, lehenengo maila eta bigarrena bada, baita bezoragarri, baina bueno, hori, ja zuek erabakitzen dozue. Bale? Eskerrik asko zuei, animo ikasturte amaierakin, azken txampa. Bueno, bestela, bidaliko dizuegu, baita bideoaren grabaketa baitxabe. Hortaz, hemen daukazue gure webgunea, gogorarazten dut dugu, badagoela ekimenen atal bat, Eusfit Mugiment izenekoa. Bertan zintzilikatzen dugu, proiektuarekin erlazioa daukan eduki guztia, bai. Infografiak, txostenak, argibideak, baimen ereduak, hor daukazue guztia zintzilikatuta. Bai, beste galderarik ez badago, esandakoa animo ikasturte amaierarekin, da ni esker, ongo gara.